Egia esan, denbora gehiena urtean antxe patatzen dugu. Ba, ez da? Udaberri ozu, aztenetik ostiralea barkuan, eta udaran, egaluzien kanpaina bukau arte. Bukau arte. Nola izatek, jendia ulertzeko egaluzien kanpaina, nola iten dezu, zenbat egun kanpuan, noiz etortze zate, ja eguna da honian, o itxasuntzia beteta da honian? Faktore asko daude, lehen da bizi egualdin arabera, geho arrantzan arabera, arraia harrapatzeanean da kopurua dakaunean saltzeko moduan, barrua etortzen geha. Normalian, barko bat baino gehiago alkarrekin etortzen geha. Hor kuadrillak izate zate, ez da? Hori da. Nolaek histori hori, jendiak jakiteko nolaeken kuadrillan historia eta... Kuadrilla derri hor bihar izaten dira itxasuan, zer itxasua oso handia da, eta bakarrik bakarrikan ezin du ezer topatu. Hor informazioa beharrezkoa izaten da. Euki eta gero interpretatu izan, noski, informazioa. Eta horretik taldiak daude, kuadrillak esate zaioe, eta kuadrillako baten bat, daka erlazio beste kuadrilla batekin, da horrako informazioa zabaltzen juten da, eta batzuen leheno, beste batzuen gero, baina beti enteratzea ze nobedade dian, o arraian nun azaldu da, narea juteko. Osea, gaur egun bai, leheno igual kuadrilloetan sekreto gilloen goitu, baina gaur egun maxinolaek beste detektoria badakizuen nun zaudeten hori, ia danak alde berdinetik anibiltze zeate, ez da? Bueno, bai eta ez, batzuek igual bere kasare zaiatzen dira beste toki batzuk bilatzen, arrantza nola joan erabera. Pelotazu eman analizateko, pixkat arrai desberdina ekarri, o hundillo guau... Gertatzen abaitare, gaur eguneko teknologiakin leno ez bezala, gaur egun etxekoak badakiten noiz gatozten. Ze smartian ikusten gaituzten nun gabiltzan, ezin ditugu sorpresan harrapatu, porque ja badakiten nun digan... Hori ere bai izatea, no? Batzutan, arrantzantzen dezuenian, pikian bezala etortzeaten molla, ez da? Lehena sartzekenak lonjan, azkenian aukera gehiozeka, garraia presio bian saltzeko, nola izatea? Hori bakarrik edo, baizik eta lanak leheno bukatzea. Horrenengoa sartzean, izatea kompetizion libre. Bakoitzak bere barkoa zenbat ematen duen, zenbat azkarro sartzean, horren da leheno bukatzituzu lanak. Eta gero 24 ordu izkaz izate ditugu etxienoteko, erosketa batzuekin, Europa garbitu azkar, da gurrengo unian berriro, beste 10 edo 15 egunako junitzat.